Hemen da beldurbarik 2021 lehiaketa. Ikusentzunezko lehiaketa honi esker, 12 eta 26 urte bitarteko Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazteek indarkeria matxistari aurre egiteko konpromisoa har dezakete. Jarrera kritiko urratzaile eta positibo batetik. Nola? Beldurbarik jarrera asko jota 3 minutuko bideo batean erakutsiz. Lehiaketaren oinarriak beldurbarik.eus webgunean daude. Nolako izan behar du aurkeztu nahi duzun bideoak? Gazteek eguneroko bizitzan aurre egin behar diozuen indarkeria matxistari buruz hitz egin behar du. Indarkeria honi nondik datorren islatuz eta aurre egiteko estrategia pertsonalak eta kolektiboak proposatuz. Programaren webgunean intereseko ideiak eta gaiak aurki ditzakezu. Adi, zure bideoan hitz egiten bada, ezinbestekoa da euskarazko edota gaztelerazko azpitituluak jartzea pertsona guztiek ondo uler dezaten eduki guztia. Horrez gain, lanean soinu edo abestiren bat jarri nahi baduzu, kontuan izan egile eskubideak. Nola aurkeztu behar duzu zure lana? Lehiaketan 3 kategoria daude. Lehen kategoria 12 eta 13 urte badituzu. Bigarren kategoria 14 eta 18 urte bitartean badituzu. Hirugarren kategoria 19 eta 26 urte bitartean badituzu. Bideoa zure kabuz edo zure ikastetxe, gazteleku edo elkartearen bidez aurkez dezakezu. Garrantzitsua 18 urtetik beherakoa bazara. Lehiaketara zure kabuz aurkezten bazara, berdin dio banakako edo taldeko lana izan. Zure gurasoek edo tutorek baimen horria bete behar dute. Ikastetxarekin aurkezten bazara, baimen horri kolektiboa bete beharko du ikastetxeko ordezkariren batek. Zure gazteleku edo elkartearekin aurkezten bazara, parte hartzaile bakoitzak, lehengo erazkina, bete beharko du eta guztiak batera erantzi eta bidali. Bideoa editatu ondoren, Vimeo edo YouTubera igo behar duzu, eta modu publikoan partekatu. Sortu den URL edo esteka hori kopia ezazu. Sartu beldurbarik.eus webgunean. Bete izena emateko inprimakia bideo igota dagoen YouTube edo Vimeo esteka itxatziz. Eta bidali. Jarraian, zure izena ematea baiestatuko duen mezu bat jasoko duzu. Eta baldintzak egiaztatu ondoren, egun batzuk barru mezu elektroniko bat iritsiko zaizu zure lana onartu den esateko. 2021ko irailaren 10ko goizeko 8 azaroaren 5ko gaueko 12 arte bidali dezakezu zure bideoa. Aurten inoiz baino gehiago, zabaldu zure beldurbarik jarrera!